Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 5 elkarrizketa bakarrarekin gatoz. Gaurkoan Agurne Gaubeka gurekin izango dugu, hizkuntz eskubideen behatokiko zuzendaria. Orkoiengo udalak euskararekiko ordenantza aldatu nahi du eta horren inguruan hitz egitera dator. Baina horrekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Guazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1886an, Austriako prentsak Wilhelm Röntgenek erradiazio elektromagnetikoa itxaizpiak aurkitu zuela plazaratu zuen. Urte batzuk geroago, 1909 urtean, Kolonbiak Panamaren independentzia aintzatetsi zuen. Egun berean, baina 1914an, Amerikako Estatu Batuetan Ford Motor Companyk 8 orduko jornada laborala anuntziatu zuen eta $5,5 soldata minimoa. Eta bukatzeko, 1919an Alemaniar Langile Komite Librea sortu zen, geroago alderdi nazia izango zena. Ikus dezagun gaurko egunkarietako azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, gripeak 100 ospitaleratze baino gehiago eragiten ditu astebetean. Alde batetik, kasuen 84% agripekoak dira. Beste alde batetik, pandemiaren gailurra urtarrilaren erdirako kokatzen dute. Azkenik, haurtxoek arnas infekzio larria izateko arrisku handiagoa dutela ohartarazten dute. Argazki nagusian, Budimirrek garaipenaren gola ospatzen du zaleekin. Ondoan, katena. Titularrean, garaipen balsamikoa. Osasunak 22 puntuekin itxi du lehen itzulera, 7 puntu jaitsierarekiko. Honen azpian, Amigo, Camino de Santiago eta Mendialdea Amigo dira eskolarteko futbol txapelketarako finalak. Eskuineko berrietan, alde batetik, laguntza gehiago, etxebizitzen jabeen alokairu poltsarako laga ditzaten. Nasubintzak 1933,50 euro ordainduko ditu garajea eta traslekua dituen etxe batengatik. Beste alde batetik, erregaiek igoerekin hasten dute urtea, prezioa 3 hilabetez jaitsi ondoren. Ondoren, alerta horia euriagatik eta elurragatik gaur eta bihar Nafarroako iparraldean eta erdialdean. Hori koloreko berrietan, alde batetik, kabalgatak Nafarroako geografia osoan. Beste alde batetik, San Fermin teletaxia Gabonak gerturatzen. Hirian zehar, egoitzetako erabiltzaileak paseatzen ditu. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako ikasleei dagokionez, mutilak matematikan nabarmentzen dira eta neskak irakurketan. Titularrean, osasunak azken sailkatuari irabazi dio Budimirren beste tanto batekin. Azkeniko berrietan, alde batetik, goizeko 6:30 ilaran jarri naiz egunerako hitzordua lortzeko, ziurtatu du pertsona batek, osasun zentroak eta larrialdietakoak gainezka egotearen ondorioz. Beste alde batetik, Covidek 77 ekitaldi antzeman ditu azken urtean Nafarroan etaren alde. Jarraian, motorzaleek kaskoa eta eskularruak eraman beharko dituzte errepidean. Paula Ulargi iruindarra, Kristina Pedrotze jantzi zuena. Beste alde batetik, Sant Estebanek Nafarroako kirola utzi du 53 urteren ondoren. Bukatzeko, eskolarteko txapelketak bere finalistak ezagutzen ditu.
Gara egunkariaren titular nagusian, Iruñean inork ez du kalean lo egiten Asiron Berriro alkalde denetik. Nafarroako hiriburuan etxerik gabeko pertsonen eskubideak defendatzen dituen Gobernuz kanpoko erakundeak, apoio mutuo izenekoak, ziurtatzen du Joseba Asiron investitu zutenetik egoera aldatu dela. 24 plaza extra egokitu baitira. Argazki nagusian, Atletikeko eta Sevillako jokalariak atzoko partidan. Titularrean, Atletikek txapeldunen ligako zenbakiekin amaitu du lehen itzulia, eta Osasunak arnasa hartu du. Goiko Berrian, Jaldia Abubakrak dio genozidio hau Israeli faktura pasatzen amaituko da. Goiko Berrian, garraioa berriz garestitzen saiatuz gero mobilizazioei ekiteko prest. Eskuineko Berrian, Auzitegi Nazionala, Binader kasua eta Nacho Zikatriz. Berriaren titular nagusian, iaz, 75 lagun hil ziren Euskal Errepideetan. 2022an baino 42 gutxiago. Hilak 126 gutxiago izan dira. Kopuruak bera egin du herrialde ia guztietan, baina Gipuzkoan gorakada nabarmena izan da. 32 pertsona autoistripuan hil dira eta 21 motoistripuan. 14 oinezkoak ziren. Aurreko urteetan gertatu bezala gizonezkoak ziren hildako gehienak. Eta 20 urtez azpikoak 9,4. Argazki nagusian, Jurki ekiza ateratzen da, Willis Drummond taldeko kantaria. Bere hitzak hurrengoak izan dira. Utziko dugu nahi genuen tokira iristea lortu dugulako, ez gauzak gaizki direlako. Eskuineko Berrietan, alde batetik, garraio publikoko deskontuak irizpide. Bestalde, euskarazko ekitaldiak egitea diskriminatzailea da, Eguesibarko alkatearen ustez. Azkenik, urtea bikain hasi dute Osasunak eta Atletikek, garaipen garrantzitsuenekin. Goiko Berrian, Aitana Castellanosek dio zeliakoen arazo denak ez direla konpontzen glutena kenduz. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, euskarazko ekitaldiak diskriminatzaileak dira erdaldunentzat, Eguesibarko alkatearen ustez. Alboko Berrietan, batetik, Zama Doinuz arindu 9. Bestalde, langileriaren arazoi aurre egiteko astindua izanen da Euskal Herriko Kontseilu Sozialista. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, ostirala, negu giroa nagusituko da. Zerua estalita egongo da, prezipitazioa egingo du, ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta eguneko temperatura beroenak nabarmen jaitsiko dira. Kostaldean 10-12 graduen artean geratuko dira eta barnealdean berriz 7-9 gradu artean. Horrekin batera, zaparradak mardulak izango dira, batez ere eguerditik aurrera eta Kantauri isurialdean. Zaparrada handiak eta trumoitxoak bota ditzake, txingorrarekin batera. Elurkotak behera egingo du eta egunaren bigarren partean 900 metrora kokatuko da. Haizeak traba egingo du, kostaldean batez ere. Bihar, larunbata, negu giroak jarraipena izango du. Temperatura pitxin bat jaits liteke eta elurkota 700-900 metro artean kokatuko da. Noizbehinka 600 metro ingurura jaitsiko denik baztertu gabe. Zeruan hodeiak izango dira nagusi eta zaparradak botako ditu egun osoan zehar. Sarriago eta ugariago botako ditu Kantauri isurialdean eta baliteke egunaren lehen partean zaparrada handiak izatea. Gainera, ekaitzak eta txingorra izan dezakegu berriro. Ipar-mendebaldeko haizea berriz ere zakar ibiliko da, kostaldean gehien bat. Igandean zaparradarekin jarraituko dugu eta berriz ere hotz egingo du. Larunbatean baino prezipitazio gutxiago espero badugu ere, itsasotik tarteka zaparradek sartzen jarraituko dute ia egun osoan. Iparraldean ugariagoak izango dira. Haizeak iparraldetik joko du eta temperaturan ez da aldaketa handirik izango. Elur maila 700-900 metrora egongo da. Kaixo, ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Agurne Gaubekarekin gaude. Kaixo, Agurne. Kaixo bai. Hemen zaude Orkoiengo udalak
egin nahi duen euskararen inguruko ordenantza aldaketa baten aurrean sortu den egoera konfliktiko bat buruz hitz egitera. Bai, azkenean, Orkoiengo udalak badu indarrean dagoen euskararen ordenantza bat. Gogoratu behar dugu, ordenantzak direla, kasu honetan euskararen ordenantza da, ezartzen duena udalak egingo dituen bai publikazioa, ekitaldi, ekimen ezberdinetan euskarak izan behar duen erabilera, baina baita ere herritarrekin harremanetan hizkuntza eskubideak bermatzeari begira edo nola jardungo duen Orkoiengo udalak, ez? Beraz, 2023ko azaroaren 29an planteatzen duena da Orkoiengo udal gobernuak da ordenantza hori aldatzea. Aldaketa horretan ikusten dugu, badago epe bat, hilabeteko epe bat eman zuen Orkoiengo udalak, non herritarrek ekarpen ezberdinak, herritarrek, eragileek ekarpen ezberdinak egin ditzaketen, baina ikusten duguna da udalak berak proposamen bat egiten duela. Proposamen horretan ikusten da, hainbat puntu daude, baina nolabait esateko murrizketa batzuk egin nahi dituela udalak, ez? Atzera pauso batzuk egin nahi dituela. Eta, hori salatzeko lehenik eta behin bai behatokiak, administrazioan euskaraz taldeak, herriko eragile ezberdinek eta uste dut 200 bat herritarrek ere beraien iritzia helarazi diote udalari eta batik bat udalak egiten duen proposamen murriztaile horri ere ezezkoa eman diegu, ez? Eta nola eragin dezake aldaketa hau herritarrei? Bai, euskararen ordenantzak azkenean esaten dugu herritarrekin eta udalaren hizkuntza erabileran erabateko eragina duela, ez? Batik bat, lehenik eta behin herritarrekin harreman zuzena du udalak, hainbat tramite egiten dira, eta udalak berak ere, egunerokoan herritarrei informazio ezberdina helarazten die, kanpaina ezberdinak egiten dituzte, eskaintza kulturala, kirol eskaintza edo bestelakoa egiten du ere, eta hor, azkenean, hizkuntzaren erabilerak zuzenean edo zeharka ez herritarrei nolabaiteko eragina egiten die. Ordenantza horren proposamen berrian, udal gobernuak egiten duen proposamen berrian, ikusi duguna da, batik bat, herritarrei aitortzen zaie udalarekin harremanak euskaraz izan ditzaketela, edo tramite bat euskaraz egin dezaketela, baina non dago tranpa txikia, udalak egiten duen proposamenean, ari direla, pixka bat, berme horiek kentzen, esan nahi dut. Herritar batek udalera joaldu euskaraz, baina udalak esaten duena da ez diola beti bermatuko euskarazko zerbitzu hori. Orduan, horregatik esaten dugu, ez, tranpa txiki bat egiten, txikia eta handia egiten ari direla, ez? Azkenean, zuk pertsona bati ezin diozu eskubide bat aitortu, gero eskubide hori bermatzen ez badiozu. Beraz, udalak egiten dituen proposamenetan, badibidez, herritar batek udalera jotzen badu, arreta telefoniko bat nahi du eta euskaraz jotzen badu, udal gobernuak esaten du momentu honetan, ahal den heinean bermatuko zaiola euskarazko zerbitzu hori, ez? Ahal den heinean ere emango zaiola dokumentazioa euskaraz, tramite bat ahal den heinean egin ahal izango duela euskaraz, eta guretzat hori ez da eskubide bat bermatzea, ez? Azkenean, herritarra bera baldintzatzen duzulako. Zuk herritarrak badaki udal horrek ez diola bermatu behar euskarazko zerbitzua, agian zuzenean gaztelania erabiliko du, edo euskaratik gaztelaniara pasatu behar duela esango diote, ez? Eta lehen, ziurtatzen zen eskubide hori bermatzea? Bai, hori da. Momentu honetan indarrean dagoen ordenantzak esaten duena da herritarrak euskarazko zerbitzu eskatzen badu, udalak medioak jarri beharko dituela,
eta neurri ezberdinak proposatzen ditu, zerbitzu hori euskaraz eskaintzeko. Beste kontu bat ere bada, euskararen ordenantza dela zehazten dugu, eta kuriosoa da, udal gobernuak egiten duen proposamenean euskara hitza ezabatu duela hitzaurreko artikulu edo hitzaurre osoan, ez? Azkenean, hizkuntzen berdintasuna sari da, baina ez du kontuan hartzen hemen badela gutxitutako hizkuntza bat, gutxiagotutako hizkuntza bat, hori euskara dela. Eta hori sustatzeko neurriak ezarri behar direla, ez? Eta horretarako dela euskararen ordenantza hau. Orduan, ikusten dugu udalak nolabait euskararen presentzia de facto ez duela ezabatu nahi, baina esan ditugun tranpa txiki horien bidez egiten duena da udalak bermeak ematen dizkion hizkuntza bakarra gaztelania da. Eta euskara pixka bat residuala izango da, ez? Badago beste artikulu bat ere, momentu honetan ezartzen dena, udalak berdintasunean erabiliko dituela gaztelania eta euskara. Adibidez egiten dituen kartel guztietan, paisaia linguistikoetan, udalak ematen dituen ohar prentzaurreko guztietan euskara eta gaztelaniaren presentzia orekatuak izango direla, eta hori ere aldatu nahi dute. Orain hori ere ahal den heinean egingo dela esaten da. Horrek uste dugu, argi eta garbi ez, kenduko duela edo gutxituko duela euskararen presentzia udaleko egunerokoan. Egunerokoan esaten duguna da, adibidez izan daiteke ere, badute aldizkari bat, publikazio ezberdinak egiten direnean, kanpaina egiten denean, ahal den heinean esaten bada, horrek ahalbidetuko du ere udalak batzuetan gaztelania hutsa erabiliko duela, eta guretzat hori bada herritarren berdintasunaren kontrako erabaki bat. Eta Orkoien zonalde mistoan dago? Bai, hori da. Horregatik egin dezake tranpa txiki horiek. Hemen gauza bi daude, bat da legezkotasuna, legeak zer esaten duen, eta beste bat da, eskubideen eremua. Baina gainera, esan behar dugu, eta hori Euskararen Nafar Kontseiluak ere bere irizmenetan hainbat alditan esan du, ez dala legez kontrakoa euskara sustatzeko, euskararen erabilera sustatzeko edo irakaskuntza sustatzeko neurriak hartzea. Beraz, eremu mistoan izan arren, legeak ezarritako eremu mistoan izan arren, udal batek hartu alditu berdintasunaren aldeko neurri horiek. Hau da, udal batek erabaki dezake bere egunerokoan erabiliko dituela berdintasunean edo modu orekatuago baten euskara eta gaztelania. Eta hori legezkoa da. Zer gertatzen da? Hartzen diren erabaki horietako batzuk epaitegietan bukatzen ari direla. Hor, argi eta garbi guk ikusten dugu, Nafarroan ongi errotutako kontu bat dela, baina orain Euskal Herriko beste txoko batzutara ere zabaltzen ari da, eta da, euskara bermatzeko, euskararen presentzia bermatzeko, euskararen ezagutza, adibidez, administrazio publikoan bermatzeko hartzen diren neurriak, eta zerbitzu publikoak euskaraz bermatzeko hartzen diren neurriak, epaitegietara eramaten dituztela. Eta azkenean, ikusten dugu, hizkuntza politika egiten ari dena administrazioa bera izan beharrean direla epaileak, ez? Eta epaileen aldetik, badakigu, azken urteetan Nafarroan hainbatetan eman delako, euskararen presentzia eta euskararen berdintasun orekatu horren kontrako iritziak daudela. Beraz, udalek egin dezakete, ez da legez kontrakoa. Baina gero beste kontu bada zer gertatzen ari den epaitegietan. Eta herritarrak nola erantzuten ari dira honen alde, aurka, edo zein da haien parte hartzea? Bai, printzipioz deitu genuen elkarteratze bat abenduaren 29an, abenduaren 29a izan zen azken eguna ordenantza berri horren kontrako iritzia edo aldeko iritzia emateko, eta bertan, hainbat herritar bildu ginen, herritar ezberdinak, eragile ezberdinak, herriko talde ezberdinak ere,
Eta 200 bat iritzi, kontrako iritzi, ordenantza hori aldatzearen kontrako iritzi bildu izan dira oraingoz, ez? Egia da, nola ez, herrian bertan ere, iritzi ezberdinak badaudela, baina guk ez dugu lertzen, ez, nolatan, zure eskubideak bermatuak badaude, nolatan zauden kontra beste baten eskubideak bermatzera, ez? Azkenean, gaztelania udalarekin erabili nahi duenak, baditu, une oro ditu eskubide horiek bermatuak, eta ez dugu lertzen nola egon daiteken jendea kontra, beste batek euskara erabili nahi badu, edo euskara irakurri edo ikasi, edo ikastaro bat euskaraz jaso nahi badu ere, nola egon daiteken norbait horren kontra, ez? Azkenean, zure eskubideak zapaltzen ez badira, eta beste batenak zapaltzen badira, horren eskubide zapalketa horien kontra ere egon beharko zinateke, ez? Azkenean, hemen ez garelako ari euskaldunez eta euskararik ez dakitenen eskubidez, herritar guztien eskubidez ari gara, herritar guztien berdintasunaz ari gara. Eta uste dugu ere, ordenantza horrek eta udalaren erabilerak ere ez dituela egun dauden herritarren eskubideak arautzen bakarrik. Etorkizunean euskara ikas dezaketen edo euskara ikasteko eskubidea duten pertsonen eskubidez ere ari gara, ez? Eta orduan, zer argudio erabiltzen ditu alkateak aldaketa hau egiteko? Bai, aldaketa hau egiteko uste dugu, atzean badagola muina eta direla betikoa, ez, lanpostuak. Udal batek izan behar dituen lanpostuak. Azkenean kontuan izan behar dugu, udal txikia da kasu honetan, baina berdina gerta daiteke udal handiago baten, Iruñeko udalean adibidez berdina gerta daiteke. Eta da, azkenean, zuk herritar bati euskarazko zerbitzua bermatzeko behar dituzula berme hori eskainiko duten lanpostuak. Eta lanpostu horietan beharrezkoa da gaztelaniaz, naiz, euskara ezagutzen duten pertsonak izatea lanpostu horietan, ez? Hori izan daiteke, hemen oztopoetako bat, azkenan, udaleko lanpostu batzutan ez direla gai euskarazko zerbitzu hori emateko, baina egia da, administrazioak badutela ere bete beharra medioak ezartzeko. Beraz, badaude itzulpengintza zerbitzuak, edo badaude bestelako zerbitzu batzuk, Nafarroko gobernuak berak ere laguntzak eskaintzen ditu euskara ikasteko. Beraz, uste dugu, gutxinaka joan behar direla udalak ere ezartzen gero eta lanpostu gehiagotan, gutxinaka ezartzen lanpostu elebidunak. Euskaraz, naiz gaztelaniaz, zerbitzua berdin bermatu dezaketenak. Eta, badaude bestelako erabaki batzuk, ez ditugunak ulertzen, ez? Orain arte, Orkoiengo udalak izan dituen medio berdinekin, udalak bermatu badu, adibidez, aldizkarian euskara eta gaztelaniaren presentzia horrekatua, ez dugu orain zentzurik ikusten, edo ez dakigu zein helburu duen ezateak udalak ezin duela hori bermatu, ez? Agian bada ere modu bat, euskara tartetik kentzeko eta gutxiagotu izaera hori ere betikotu nahi dela adierazteko, ez? Guri kezkagarriak iruditzen zaizkigu horrelako proposamenak egitea alkatetza batetik. Bai, ze ulertzen dut, orain bermatu dira udaletatik eskubide horiek, zergatik orain ezingo dira, esan nahi dut. Ni joaten baldin naiz udalera eta eskatzen badut euskaraz hitz egitea eta erantzuten didate orain, zergatik orain hemendik aurrera ezingo da hori egin. Bai, suposatzen da, ordenantzak hori ezartzen badu, gutxinaka gero eta lanpostu gehiagotan ezarri beharko luketelako, agian beste zerbitzu batzutan non hankamotz dauden ere, ezarri beharko lituzkete hizkuntza eskakizunak, eta hori izan daiteke, ez? Baina, esaten dizut, beste zerbitzu batzuekiko, jada euskaraz eskaintzen ziren zerbitzu batzuekiko, hori ere kendu nahi izatea biztatik, adierazgarria iruditzen zaigu, ez?
Guretzat azkenean, aurrera begira esango genuke, ez dakit nolabait, hau ez dela horkoiengo afera bat bakarrik, aurrekoan burlatan bertan ere eman zen, eta uste dugu, gobernu aldaketak udaletan ematen diren ainean, eman daitezkela horrelako kasu gehiago, eta iruditzen zaigu, pixka bat larria dela, ez? Aurrera pausoak eman direnetan, udalen erabilera orekatu hori, euskararen presentzia bermatu denean, horren kontrako erabakiak edo erabaki murriztaileagoak hartzea. Eta, zentzu horretan, uste dugu hor Nafarroko gobernuak ere zer esana duela, Euskararen Nafar Kontseiluak ere iruditzen zaigu nolabaiteko iritzia eman beharko lukela, esanez, administrazio ezberdinei, mankomunitatei, udal gobernuei, horrelako arauak, Euskararen aldeko arauak edo Euskararen erabilera sustatzeko neurriak dituztenean, naiz eta gobernu aldaketak emanez, horiek mantentzearen aldeko apustua egitea. Uste duzu hemen Nafarroan Euskara politizatua dagoela? Politikarako tresna bada eta, uste dut ere, Euskara nolabait politikoa dela, erabaki politiko bat eta autu politiko bat ere bada. Izan daiteke Euskara, baino bada ere adibidez feminismoa bera, edo LGTBI kolektiboen edo pertsonen eskubideana, ez? Dena autu politiko bat da, eta ari gara pertsonen berdintasunaz gutxitutako, gutxiagotu edo nolabaiteko mespresua, zapalkuntza jaso duten kolektiboak baztertze horretaz, eta hor uste dugu, erabaki politikoak atzean badaudela, eta interes politikoak daudela. Interes politikoa dago momentu honetan gaztelania euskararen gainetik mantentzeko. Eta hori benetan politikagintzan tratatu behar bada, uste dugu behingoz dela onartzea Nafarroko hizkuntza badela euskara, eta herritar guztiek, naiz eta hiztun gehiago edo gutxiago izan momentu honetan, izan beharko luketela eskubidea euskara erabiltzeko, baina eskubide hori bermatzeko neurriak ezarri behar direla. Eta dena delakoa alderdi politikoa, uste dugu behingoz aitortza hori egin behar zaiola. Berdintasun neurriak gizon eta emakumeen arteko berdintasun neurriak planteatu izan dira hainbat udaletan, eta horien inguruko ordenantzak ere badaude, eta kurioso egiten da alderdi politiko batzuk horiek onartzeko edo emakumeen presentzia adibidez toki batzuetan sustatzeko neurriak ezarri direla, eta horien kontra ez dute zer esateko edo ados daude, baina euskararekin berdina ez dela gertatzen, ez? Eta politizatua ez balego, uste duzu Nafarroa 3 eremutan banatua egongo litzatekela? Politizatua ez balego, baino esango genuke, euskara gutxiagotuta ez balego, ez litzateke egon behar 3 eremutan Nafarroa banatuta, ez. Eta euskaraz ari naizenean, ari naiz pertsonez. Hau da, euskara erabili nahi duten pertsonak berdintasunean tratatuak izango balira, eta egunerokoan, ez, normaltasunez ikusiko balitz Nafarroan euskara edo gaztelania erabiltzea, politikariak beraiek erabiliko balute euskara normaltasun batez, agian egoera oso ezberdina litzateke. Eta egia da, betik gora egin behar direla politikak beti, eta herriak hori ere eskatu behar duela, baina goitik bera ere egiten direla gauzak, ez? Eta hori argi ikusi dugu, adibidez, lege batzuk ezarri dira, kolektibo baten berdintasuna bermatzeko edo kolektibo baten osasuna bermatzeko. Hau da, hasieran oso adibide bat jartzearren, tabakoaren legea adibidez, pertsona batzuk oso gaizki ikusi zuten, baina egia da kolektibo baten hobe beharrez egindako politika bat dela.
eta hori goitik bera ere egindakoa da. Orduan, horrelako proposamenak uste dugu, onuragarriak direla gizartearentzat, eta Nafarroko gobernuak behingoz hartuko balu gaia, eta euskararen lege berri bat ezarri eremuko zatiketa hori eta ezabatu eta herritarren berdintasuna bermatzeari begira, hori guztientzat onuragarria izango litzatekela, ez? Eta nolabait zuk esan duzuna, politizatu hori ere beste nolabait ikusiko genuke. Eta uste duzu, orain esandakoa, Orkoieneko kasuaren irtenbidea izango zela? Egia da oso lotua dagola, ez, Orkoien eremu mistoan egoteaz, baina ez du esan nahi ez da eremu mistoan egoteak lehen esan dudana, ez, ezin daitekela euskararen ordenantza bat egin. Orain arte, Orkoienen, beste hainbat herritan bezala, eremu mistoan egon arren euskararen ordenantzak izan dituzte. Eta horietan ezartzen zen herritarrek udalarekin euskara erabili ahal zutela, edo euskarazko kirol zerbitzuak, kultura eskaintza egingo zela, eta ez dago inongo arazorik, ez? Orduan horregatik ez da, zergatik orain bada arazoa. Udal gobernu aldaketa egin da, eta hor argi ikusten dira, ez bazaude kontra euskara bultzatzeko neurriak hartzeaz, herritarrek euskara erabili eta ikasteko eskubidea badutela esatean, zergatik zaude kontra egun ordenantzak ezartzen dituenen kontra, ez? Adierazgarria. Uste duzue zuen helburua lortuko duzuela, kasu konkretu honetan? Zaila izango da, baina egia da, aipatu izan dute, uste dut, Euskaren batzorde bat deituko dutela, orain urtarrilean, gai hau eztabaidatuko da. Espero dugu benetan, jaso diren iritzi guztiak kontuan hartzea, ikustea ere, ordenantza hori murrizteak ekarriko duela, herritarren arteko ezberdinkeria bat sustatuko duela, eta, herrian bertan ere, orain arte egon ez den giro txar bat ere sortu dezakela, ez? Eta kuriosoa da, horren errua beti euskara egin nahi dutenei botatzea. Orduan, hor ikusiko dugu zer gertatzen den euskara batzorde horretan, baina gero ere izango da eztabaida pleno bat suposatzen dugu izango dela udalean, eta hor ere eskatzen duguna da, eta kasu honetan alkateari berariaz eskatzen dioguna da atzera pausorik ez emateko. Oinarrizko eskubide bat dela gutxitutako hizkuntza izan arren hori erabili eta hori ikasteko egunero espazioak lortzea, eta horietan atzera pausoak egitea, badala ere ez, eskumak izan dituen erreakzio edo jarrera batzuen ohiko eginbidea, ez. Eta ja bukatzeko zerbait gehitu edo eskatu nahi duzu hemendik? Bai, bukatzeko bai esan, ziurrenik urtarrilaren 29an egingo dela mobilizazioaren bat, elkarteratzeren bat Orkoienen, eta bai, hau ez da aurrekoan esan dudan bezala, ez da Orkoiengo gai bat zehazki, baizik eta bada hizkuntza eskubideen kontrako beste jarrera bat eta beste pausu bat. Beraz, bai eskatzen duguna da, elkartasuna, herrien arteko elkartasuna, Nafarroko herri ezberdinen arteko elkartasun hori adieraztera, nahi badute beste herri batzuetatik ere animatu daitezten Orkoienera etortzen. Bale, mila esker gurekin egoteagatik eta zuen egoera partekatzeagatik, eta, ea lortzen dituzuen zuen helburuak. Eskerrik asko zuei. Agur. Agur. Gaurkoz hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin, asteburu ona pasa eta ondo izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan,
jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.